ikusten duzuenez, gure publikoa hemen dago. Publikoa, prest zaudete! Begira, ze ondo prest daude. Eta gure epaimaikideak zorrotz eta hemen tinko daude. Inigo, Maisa, Jose, prest zaudete? Begira, ze serioak diren, ze serioak. Eta gure abeslariak. Non daude gure abeslariak? Prest daudete, abeslariok! Prest daude guztia, ni ere prest nago. Baten bat astu bintzait. Itxaso Martin ere hemen dago, prest altzade Itxaso! Ni prest, Claudio. Ikusi nahi dut, ia ze taldek gainditzen duen gaur, Kastina. Egia da, 4 hautagai dauzkagu. Donibane Loizune, Barañain, Agurain eta Eibar. Iruk jarraituko dute ja dagoeneko Kastin finalean sartuko dira, eta beste batek gaur etxerako bidea hartu beharko du. Ojapidei bidean jarraituko du Barañainek! Zorionak, Barañain! Ojapidei bidean jarraituko du Eibarrek! Eibarko neska mutilak! Ojapidei bidean jarraituko duena Donibane da! Donibane Loizune!